pizteko garaian, bedinkatu eta danak itxezian, baina apaiza zartu ahola eta bedinkatzea guk emango jola, erabaki du. Eta sua pizteko garaian, aste saguntan baldin mazan, su berriekin piztezan. Su berria ardagaiakin kartakoakin. Baina, beste eunetan baldin bada, kandela behinkatu batekin su ematez zaio. Garbitzaile indartsua, argia erre eta karea, ez da langintza antzua. Koldokumetan ikasi zuen, orain karobi maixua. Larraulen berriz piztuko dugu, aspalditzali izan sua. Kantatu da ez piztu ere bai, Joan? Bai, piztu gualda bestela. Baina dema. Martxan jarri dela. Txabaldi, zean poliki eskua.